Severio, eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik eta ongi etorria txapera. Eskerrik asko zuei, gonbiteagatik, guztua. Urmuga jaialdiaz hitz egiten hasiko gara. 2020ko edizioa izan zen abiatzea eta 2021koa bukatu da. Esango nuke edizio hau, bigarren hau 2.0 bertsioa izan dela, koralagoa, edo behintzat eragile eta parte-hartzaile gehiagorekin, eta ikuslegoaren aldetik eta partaide askok adierazi izan dutenagatik oso gustora egon dira, oso esperientzia pozgarria izan da haientzat. Pentsatzen dut zu musikari bezala biztan da ibili zarela, baina atzean ere ardurak eta lanak hartu dituzu. Ez dakit beste ondorik edo ajerik duzun oraindik edo ja dagoeneko utzita dauzkazu aje horiek. Bueno, kontutan izan da uztailean 31an Izaban azken ekitaldia, azken kontzertua, azken jaialdia egin zala, hilabete inguru izan dugu ajeak entzeko. Egia da aje gozoa izan dela, baitaren neketsua, zelan asko eskatu digun jaialdia izan da, ez? Baina, zuk esan duzun bezala, 2020an hasi ginean, inorrek etzekin oso ondo zer izango zen Urmugaura, gure aurrera atera gendun, eta orduan bigarren honetan, esan behar lehenengo lantalde, 6-8 personako lantalde badagoela atzetik, lantalde oso potentea eta oso eskuzabala alde guztietatik, bideratzen hori dena, hilabetetako lan luzea egiten, ez? Gero ja jaialdia hurbildu ala azkeneko txanpan, gehitzen dira beste bizpairu, koordinazioan eta bar. Eta gero azken txanpan ja oso importante izaten da bertako gune bakoitzeko, herrialde bailara bakoitzeko jendeakin elkarlana, ez? Auzolan hori. Bideratzeko zuk esan duzun hori, ez? Batetik 2020an artista batzuk kontaktatu genituen, momentu hortan ez da eskura genitunak, baina nahiko arrapaladan inguruan genitunak izan zian, eta 2021 saiakera izan dela belaunaldi, estilo, pixkat, eta anitzagoa izatea, ez? Horrek ekarri du lan gehiago, baina baita saiatu geha egitura aldetik ere pixka bat zuzentzen eta arrazionalizatzen eta txukuntzen hasierako Urmuga ia amets utza zen Urmugaura, ez? Jontxuzu musikaria zara, baina hemen musikaria izateaz gain arreglo edo konponketa handia egin duzu, gonbidatuen piezak orkestarako moldatzen, ez? Eta zurekin hizketan elkarrizketa prestatzen aitortu zenean hilabetetako lana izan dela, ez? Bai, hemen danan hasten da, ez? Azkenen Urmugan, lehen esan bezala, denetarik egin behar da, hasierako zati hortan, ez? Finanziazioa lortu, instituzioekin hitz egin, espazioak landu, gure artean dana diseinatu, eta azken txanpa edo musikari dagokiona mintzat izango litzake, batetik artistak aukeratu, asko nera nahia eta Migueltan erarten egiten duguna, eta gero aukeratu kantua beraiekin, eta horien moldaketak egin, ze Urmuga daukan berezitasun, musikalki daukan berezitasun nagusia da, bai artista zerrenda zabal bat nahi degula bertan izatea, baina nolabait berezitasuna da, oparitzen diegula orkesta moldaketa, orkesta jantzi bat behien, hau da, 3 kantu edo lau ematen dituzte, baina guk egiten dizkiegu orkesta moldaketak, ez? Orkesta bat eta laukote bat beti dagolako finko eszenario bertan. Horrek ekartzen du orkesta moldaketa horiek egin behar orkesta eta laukotearentzako, ez? Eta nire kasu, esango nizuke gutxi gara bera, azte santuren bueltan hasi nitzala horrekin, eta, bota, 3 hilabete tartekatzen beste gauza guztik, baina, buru belarri moldaketa horiek egiten, beste artista horien musikatan murgilduta, sartuta, alde batetik gozamena dela, baina beste alde batetik lana eta ardura ere handia. Ez ezagutzen dituzun kantu asko horiek, Ez dakit hor traba bereziren bat gogoan dezun kantun batekin. Ez dakit, askotan bai daudet kantu batzuk errespetu gehiago ematen dizutenak, ez? Ez dakit, anari bat jarriko eta adibide bezala, ez? Oso gutxitan egiten ditulako
oso gutxitan ateratzen dalako bere eremu... Bere eskolatik, ez? Beak oso garbi dauka zer dan bera, eta orduan beak edo gitarrakin bakarrik edo bere taldekin defenditzen ditu kantuk, ez? Orduan, badakizu, eta nik behakin hitzein nuen, harremana badaukagu, eta esaten nion, alasai ondo zainduko genitula bere kantuk, ez? Baina azken ardura hori badaukazu. Ze gauza ez da, ni ze hona naizen moldaketak egiten, baizik kantu hori kantu horrek zer gehitu dizaiokedan kantu horri nire moldaketekin, ez? Orduan, batzutan badaukazu ardura berezia emaitzarekin, ez? Beste batzutan sorpresak izaten dira ederrak. Beti ere kantuaren alde jo berdalako, ez da, kasu honetan? Bai, ze bestela izango litzake, eta hor badaukagu askotan guk musikari guztiek autoexhibizionismoako joera, ez? Bai instrumentuan eta baita moldaketak egiten dituzunen, ez? Eta hau sartuko eta eta momentu baten irtzenan, nuen esaten duzu, orain goazen dana kentzea eta ikusi funtzionatzen duena, ez? Baina hori noiz dan erabakitzea, batek esatezu musikan eta konposizioan dala erabakiak hartzearen artea, eta nik uste tola dala, ez momentu baten esaten zen, hau bukatu da, edo hau ez, hau bai, eta horrek markatzen du gero moldaketak, zuk esan duzumela, kantuaren alde joango dan, edo ez. Bueno, lana izan bada, baina ondoren ere, zakita, bizkietasun handi baten bilakatu da, ez, kasu gehienetan, ez da? Zuek ere sensazio hori transmititu dezuelako, ez? Bai, nik uste dut urmugan sartzen da, urmuga baiezkoa ematen du, esango nizuke danak diala baiezkoa ematen dutenak. Ezin izan badute da ezin izan dutelako, diskoa prestatzen ari zielako, edo datan kontuengatik, edo orduan, badakit zerbait berezia dela, ez? Eta hor lehenengo momentutik eskuzabal jokatzen dute behiek ere, ez? Eta hor bai sortzen da gauza bat berezia, lehen esan dizudan bezala, badaolako lehenik beraien ganazoaz, askotan batzeukin badukazu harremana lehendik, baina beste batzukin ez, gehien bat gaur egun belaunaldi gaztekin ez, kantuak aukeratu beraiekin, kantuen moldaketakin, eta urmugabeak badu nolabait, ez dakit, aldarrikapen, ez dakit, zati bat bezala, ez, nolabait da esatea, haizue, komunikabidei jendei, hemen gaudela, ez, osea, dauzkagu, eukiko ditugu 20 artista, eta beste 20 dauzkagu aurten ez dianak etorri, edo beste 40, eta hemengo gea denok, eta bea ze jaialdik egin daitezken, eta hori badago autoafirmazio ariketa bat gure urmuga hortan, ez? Orduan, nik uste bertan dagoen parte hartzen duten hau edanak konstiente diela. Gero datozte egia da ensaio bat, normalen ez dela egiten. Kantari bat datorrenen kontzertu bateak, kontzertu egiten dut, eta badoa ez. Dago bazkaria, dago sagardoa, dago ez dakiz zer, ingurune natural baten, gauza asko daude azkenen lotura bereziaz sortarazten dutenak, eta hori nabaritzen da zuk esan bezala nik uste kanpoan eta guk bai barruan ere. Zehorra adibidez, Txilmafia eta Ruper Dorika edo Juantxo Arakama eta Niko Etxart, ez? Ezakit, antipodatan eta batez ere adintarteagatik, baina estilo aldetik ere oso urrun hon daitezkeen kultur eragileak batu dituzue emanaldi honetan, ez? Eta hori ere harrotasun puntu batekin esan dezakezuen zerbait da, ez? Nik uste ematen du baina askozaz naturalagoa dela, ez? Egia da, batetik nik uste azken 2 urtetan oso denbora gutxien eman dela belaunaldi aldaketa bat ikaragarria, ez? Zorionez, euskal musikan, danak ez ditugu ekarri, Sarazo Zaila bat, Txilmafia bat, Olatz Salvador, Idia Surmendi, Dupla, zerrenda izugarria da, batzuk gelditzeko datoz, beste batzuk segurazki ez. Guk horien gana jotzea, batetik esan bezala koraltasun horren baitan datorren zerbait da, eta bestetik erronka bat izan, ez? Horietako batzuk gaina kantari bezala nolabait tradizioa jarraitzen dute, kantagile dira, kantautore estetika hortan, baina beste batzuk hausten nahi dira gaina, esan ez dut rapa, trapa, lan egiteko modu desberdinak, pentsatzeko modu desberdinak, hizkuntza erabiltzeko modu desberdinak, eta guk horri erantzun behar dugu musikari bezala eta urmuga bezala, ez? Eta hori gozada bat izan da, eta azkenen derrepente esaten zu, ostia, sartzen nahi gehala, o sartu gehala iaia, eta hauek batozte hor, eta horrek esnatu arazte zaitu, ez? Eta hoen dela 5 urte hemen inorrek ez gendun trapa entzuten, eta hoen, dano gaude eta elektronikakin berdin, eta orduan, gero musikalki ematen du, baina hurbilago dago dana. Azkenen eszenario baten zaudenen eta juntatzen dianen zan dezun bezala Txilmafia eta Ruper edo Niko Etxart eta Idoia Surmendi eta Josu Zabala,
gauza oso simplea, danok musika egiten ari geha, eta gainera kasu honetan orkestra denok tresna berdinekin, danak ez datozte behaien taldeekin, orduan, funtzionatzen du edo ez du funtzionatzen, eta normalen, danak funtzionatzen dute. Zergatik, badaolako kalitate bat, badaolako kategori bat, eta hori gero holtzan ikusten dalako. Orduan, sortzen dira harreman oso berezik, eta arrotasuna bai alde hortatik, baina nik uste gauza normala dara, mundu guztien ematen den gauza bat, eta gaina konbibentzia jaialdia hundik ikusten badituzu mundu mailakok, daukazu Rolling Stones, antxil dela, bere bateria ez, eta azkeneko Kendrick Lamarren azkeneko diskoa daukazu jaialdi berden. Orduan guk hori ematen dugu, baina euskal ekosistema hontan, ez? Sinbiosi horretan, adibidez, ikusi dudanagatik, adibide oso bat izan daiteke, handengo Unanibia zubi inguruan, Juantxo Arakama Glaukonbaren zinkoa pasaude kantuan, guk bideo ondokagu, eta hor zaudete musikari guztia dantzan ere berekin, eta berak dantzan jarri zuen ikuslegu guztia, ez? Adibide hon bat izan daiteke hori. Bai, ez hori da, ez da gaina, nik uste urmugan gauden musikariok gure ibilbidea begiratzen bada, garbi ikusten da, ez daukagula inongo loturaik eta tabuik eta arazoik estilo eta formazio desberdinekin eta desberdinetan lan egiteko, ez? Are gehiago, hori dela gustatzen zaiguna. Orduan, ederra da, eta zuk esan dezuna, ez? Ikustea jendea familik dantzan, eta jende askok ez zuen ezagutzen, guk ezagutzen du Juantxo Arakama, eta ikusten batzu YouTubeen dauzka 500.000 bisita kantu horrek, ez dakitzen bat, baina jende askok, urmuako publikoa izan ditzen jende askok ez zuen ezagutzen, eta halako baten, hau pasada bada, ez lukete entzungo, baina hor bada hori bai beste irakurketa bat, ez zergatik ez da iristen hori, batetik bakoitza bere lubakin, eta bere estilon, eta bere mundun sartuta daulako. Baina askotan ez zaigu iristen, eta aldiz rap amerikarra entzuten ari egunero, ez? Bai, holako gozak urmugan ematen dira. Bueno, 2020a, 2021a, ikusi nuen 2021eko azken jaialdiko bideo hippie xamarra, alako ospakizun katarsi modukoa esan zenidan zuk. Jende asko zai dago eta galdezka, 2022an edizioa berri bat izango da, zerbait aurreratu daiteke horren inguruan? Bai, aurreratu daiteke hasieratik bazegon asmoa eta orain garbi dela hola izango dela. 2 urtez behin egingo da jaialdi bat izango dela. Batetik ikusten deulako ahalegina oso handia dela eta guk azkenen musikarik eta musikarik izaten jarraitu nahi dugu, batzuk eta beste batzuk beste lan batzutan, mendizalek edo bakoitza bere esparrun. Eta bestetik iruditzen zaigulako hori Mikel Urdangarinek esan zuen, ez? Normala ez den hori, normaltzat jotzea agian ez dalako egokina, ez? Eta uste dugulako interesgarria dela bai guretzat, bai publikoantzat goze pixkat sortzea eta esatea, aurten ez dago, beraz datorren urten guk ere gauzak etxeko lanak egingo ditugu, egin behar ditugu, aurreko edizioetatik tokatuko zaigu balorazioak, aurre ikuspenak egitea, eta oinarri horiek pixkat sendotzea aurrera begira epe luzeko jaialdi bat izateko, ez? Baina erabakia da hori, 2 urtez behin katarsi horiek gertatzeko. Bizi berritzea, ez da? Bizi berritzea, bai. Bakite galdera zaila dela, baina egin dituzu moldaketa guzti horien artean, bat, bi aipatuko zen dituzke? Hola, gustora edo gogoangarriak iruditu zaizkizunak? Jode, zaila da, ze azkenen kantu bat gauza asko dira, ez? Kantu bat lehenik da zu kantu horrekin izan dezun eta daukazun esperientzia, ez? Atzetik daukazun hori ezaguna dian kasutan, ez? Eta beste kasu batzutan, ez ezaguna dianen, berrikuntza horrek ematen du amildegi sensazioa, ez? Orduan, ez dakit, lehen esan dut orzidentalak, ez? Hori oso harro nago lehen esan dut langatik, ez? Berritxarraken marabillas, denok entzun dugu, berritxarrak lehengo urten, 2 urte izan zen, azkeneko behaien azken fase hori, eta denok entzun gendun, Bilbon, 20.000 lagunekin, eta halako baten zuk zure etxen ensaiatu alizatea eta gorkakin, eta gero entzutea hori kontzertu baten, eta gainera ikustea funtzionatzen dula, eta beha unkituta ensaiatzen, eta hori oso derra izan zen, ez? Chill mafiana, beste bat, ez? Jendeak dio handikan, jendeak ez daki oso ondo nondik arropatu hauek, eta gero guk sekulako harreman eduki gendun, izugarrizko kultura, behaiek apurtzea datoz, eta nik usteet importantea eta ondo daula, ez? Gu lehen esan detena, ez?
aurkitik mugitu araztea eta denok deseroso sentitu araztea. Ze ustez goxogi gaudela eta konplazientegi euskal mundu honetan. Orduan, jendeak gogoa, esaten bezala erderaz, gogoa zion, ez? Eta erantzungo dute, ez dute erantzungo, eta gero ikusten zu halako baten Chill Mafian errotxapea kantua, ez? Orkestarekin, eta ni oso kontentu nago moldaketa hortaz, eta behaiek ere nola funtzionatu zuen. Tempora nire taldea Baigorrin egon zen, da niretzako nire taldearen, nire musikaren moldaketak egitea, da kanpoko bat banitz bezala, nire musikan berriz sartu eta moldaketa horiek egin, eta Baigorrin, Ruperrekin eta Chill Mafiakin jo izateare oso berezia izan zen. Baina asko dauzkat, eta ni naiz bat adibidez, baletena, Miren Arbaiza kantatu zuena Baigorrin, etzako, beak zoragarri intzun, eta gero kantu horrek badu indar berezi bat, eta nik uste moldaketak badukala ere bai indarroi, eta gaina ezagutzen ez dugun leku batera, hola tango krapula batera eramana, ez, orduan asko utzi ditut, Bueno, galdera zaila zen, baina lau bost esan dizkiatu, ondo. Musika eta ariketa fisiko uztartzen dira Urmugan, eta, Tolosarra gara bia, ni beti da nik ezagutu zaitut musikari eta kirolari bezala. Nolakoa litzateke bizitza musika gabe eta kirola gabe, edo alrebez galdetuko dizut musika eta kirola, etengabe zure bizitzan parte? Batetik nik esango nuke dela ezertako balio ez duten gauzen apologia bat egia, ez? Hori liburu baten azaltzen da gaina, ez? Musikak ez du zertako balio, gure gizarte honen parametrotan, ez du generatzen, ez du zer sortzen, merkatutik kanpoa, eta kirola ere, eskolan ikustea besteik ez dago, ez? Zenbateainoko dedikazioa daukaten batak zain bestek. Nik egia da hezkuntza fisikoa ikasi nula, eta gero ja lan egin dut beti musika mundun, ez? Ez dakit, lotuta dijoa horrekin, familia, gurasoak ere naiz eta behek musikarik etzian, beste balore batzuk inkonstienteki, balorek normalen ez dira hitzen bitartez sartzen, baizik ekintzen bitartez ez, orduan nire etxeko liburutegia ikusten badezu edo nire gurasoen diskografia ikusten badezu, horrek pista asko ematen ditu, ez. Baina Urmugakin paralelismoa egingo bagenu, nik ez nuke hainbeste kirolan mundun kokatuko, bai gure ibilbidea ez, baina Urmugan ikustet ez dela kirola eta musika baizik. Bai dago jarduera fisikoa, mendia dalako, baina nik uste beste planteamentu eta beste estetika eta beste reminiscentzi batu dakartzala, ez? Mendia espazio aske bezala, ingurune naturalak, naturaren zaintza, kontzertuak kultura deszentralizatzea, hiritatik gune naturaleta ekartzea, gauzak beste modu batera egitea, herrigintza bada hor, ez? Lehen esan dut ere auzolana eta hori dana musikakin gaina, ez? Orduan, eta herria, hor bada hori bai kontzeptu politiko bat, ez? Herri bat jostea mendebaldetik ekialderaino erabiltzen, ez da hainbeste kirolaz, kirolak beste... Ez dut ikusten, ez dut kokatzen Gipuzkoan oso jaioak gehan Norfeizakin kalea teatzeko eta forro polarrekin ez. Urmuga ez nuke hainbeste kontatu, nik uste dela mistika gehiago daukala eta bilatu nahi degula eta hausnarketako espazio bat izan nahi dula, bi elementu horiek lotzen. Kirola eta zure bizitzan parte delako, baina eta zure eremu personean sakonduz, oso aro zaila bizi dugu, koronavirus garaian, eta ez da behar bada fribolizatzeko kontu bat, baina egia da, Tolosarrak izanik, urten gure bizitzan lehenengo aldiz inauteri gabe pasa dugula. Ez dakit, nola da mazu 2021 bat inautiririk gabe? Egia esaten nahi bale mazu, zu bezala oso inauteri zalea izanik, kalen 11 ordu txikitan eta ez hain txikitan partekatu ditugulako uneak. Ez dit efekturik egin, esan nahi zute, azkenen pandemia hain izan da gogorra ez bakarrik gutzat, jende hainbatentzat ez. Banetzako ez zeuden inauterik, eta ez nintzen, lehenengo aldiz nire bizitzan ez nuen jai hartu musika eskolan adibidez, ez? Orduan,
espero ezagun azkena izango dela, guk inauteri asko dauzkagu Bizkar gainen, gogorragoa iruditzen zait gazte jendean zat bat ipat, ez? Eta noski askoz ez gogorragoa, hurbiletik bizitzea tokatu zaion eta tokatzen ari zaion jende askontzat, ez? Nik uste oso latza dela, eta frivolizatu behar da, eta parra egin behar da gauza guztitaz, eta inportata inauteriak badia guretzat gauza oso berezia, baina segurazki San Ferminak badia niretzako, eta bestean zontzat bere herriko festak izango dira, ez? Ojala azkeneko utxunea da, azkeneko falta, zegia bizitzan lehenengo aldiz, izan geragu inauteritatik kanpoa, baina horrek esango lukelako gainditu deula pandemia zikin hau, ez? Eta, zuk urte asko Benito Lertxundirekin, musika taldearen partaide zara, Petxirekin ere bazabiltza. Aipatu duzu liburu batean irakurtzen duela, ez? Musika ez du ezertarako balio, baina erreferentzia handiak dira biak, ez? Bakoitza bere garaian eta Benitorena behar bada askoz handiagoa, behar bada ez askoz handiagoa. Baina bestaldetik bitxia da azkeneko urteetan, bai Benitoren azkeneko joeran ikusitakoaren arabera eta Petxik askotan aldarrikatzen duenaren arabera nolabait zailtasunak eukitzea, ez, musikaren bidea egitea. Eta horrek nolabaiteko hausnarketa ematen digu guri musikari hori, ezta? Motz erantzun bari dazu. Horrengatik, galdera da beste elkarrizketa oso bateako, ez? Batzutan lotxa ematen du musikari izan da, lehenengo kejatzea, nire gustatzen kejatzea eta negarri egitea. Agian galdetu beharko genduke eta igual horrekin hori botata laburren gehiago ulertzen da, ez? Nik nire ingurun ikusten dutena da, lana daukan Euskal Herri honetan, lana daukan, lan duin bat daukan edozeinek, naiz eta oso kualifikatu ez izan, ez dakit, izan daiteke kamareroa, izan daiteke autobus gidaria, izan daiteke garbitzailea, naiz eta badakigun baldintzak nolako dian kasu askotan, eta zenbat burrokatu behar izan duten, edo irakaslea, dana daukate soldata bat, ez? Nik bakarrik konstatazio bat jarriko nuke mahai gainean. Nik ezagutzen ditudan musikari, kantari, ni neu titularrak jasotzen ditugu, eta agian publikoki daukagu beste aitortza bat, eta horrengatik gaiten diazu nahi elkarrizketa bat, eta prentsan batzutan ateratzen gara, eta Petit telebistan, eta Benito, baina ez daukate soldata bat. Nik oso jende gutxi ezagutzen dut musika mundun, eta lehen esan ditugun izen hauetatik, eta epe jarraitu batean, bolada omatik ezakezuan, epe jarraitu batean, soldata deituen ezaioken zerbait daukana, ez? Eta kotizazio bat, eta jubilazio bat, orduan, agian hausnarketa hori da, ez? Hori da nahi dugun gizarte eredua, herri honentzat, orokorren erola da, baina ni mugatuko nitzake herri honta, eta, agian nola izan behar du. Beti musikarik eta artistak beti izan gea krisian, eta agian krisi honek horrengatik ez gaitu hain gogor harrapatu, ezaguna zaigulako, ez? Baina nik horretziko nuke. Bai. Gero behar bada, askotan, lehenu aipatu dugu ere, asko nolabait ere kulpak edo erruak beti botatzen ditugu behar bada gora, ez? Eta ez dakit ez ote dan ere gabezia handi bat, gerozta handiagoa dana, ez dugula lotzen disko bat erosi behar danik, edo musika konsumitzeko ordaindu behar danik, ez? Eta adiez nik literaturan oraindik ikusten dut, badola joera bat liburuak erosteko, baina musikagintzan badirudi ez duela zerretik operazio hori egon behar tartean, ez? Eta hori industria badago, diskoen ekoizpena, diskoen salmentatik sortzen dian irabaziak, eta hori dena galdu eginda iaia neurri handi batean, ez da? Galdera honek dauka beste... Nik uste faktore pila daudela, ingurun. Batetik industria aipatzen daunen, nik esango nizuke, nik nire ingurun, ez dutela industriaren antza daukan ez zer ikusten. Zinean bai dago industria, Euskal Herrin bertan, baina musikan nik esango nizuke gaudela artisauak eta langile xumek eta langile pasioz beterikoak. Pasioz beterikoa langile xumek. Orduan, lehenengo hori asumitu behar da. Eta agian gauza batzuk beste modu batea planteatu, goitik eta betik, ez? Eta hauen lehen esan dena, langile hauen baldintzak eta, nolabait bideratu, agian pandemian hor pixkat ikusarazi da hori, eta bidean jarri dira gauza batzuk, ez? Onartuta konplexua eta oso komplikatu da. Mundu mailan, ja beste historia da, ez? Nahi zut internetak, zeuk eragina izan duen, kulturaren demokratizazioak, digitalizazioak,
Baina, bueno, hori da beste iraultza bat. Nio hainez irakurtzen, bukatzen El infinito en un junco dala idazkeraren historia greziar garaietik eta kontatzen du liburu zoragarri bat, ez? Eta, bueno, hor berdin, pasatu zian izugarrizko transformazioak, eraldaketak, papirotik ez dakit noa, auta beste zinemane bai, eta gaur gauden lekun, ez? Hori litzateke arazo bat, baina nik uste arazoa lemezla galdera batzukin. Nik erantzunak ez dauzkat galderak agian, ez? Baina egia da denok, ni neonetik hasita, askoz ez errexago ordaintzen ditugula 50 euro jatetxe batera joteko, disko bat edo kontzertu batera joteko herri bezala esango nuke, ez? Eta hori konstatazioa da. Eta gero gu badaukagu bigarren bat, ez? Dala, bueno, herri minorizatu, kolonizatu eta zapaldu bat geha kulturalki eta politikoaki. Hori nik hola sentitzen dut, beste batzuk agian ez dut hola sentitzen. Orduan horrek erabaki batzuk hartzeko garaien asko zailtzen du, ez? Zan nahi zut, Frantzia bagina, Frantzik gastatzen ditu isilen eta ezain isilen milaka eta milaka milioi euro urten behaien kultura, la frankofonia ditzen dioten ura, mundu zabalean indartzeko eta behaien kultura babesteko eta izteko, nolabait indartzeko, ez? Beste guk ezin dugu hori politikoki ezin dugulako egin, ez? Hendikan iparralden murgiltze ereduakin burrukan dabiltza, ez? Atzo azaltzen Larraineko herri txikin baten, ez? 10 ikaslek hola ibili beharra 2021 baten izugarria, ez? Orduan, hor badago bigarren irakurketa bat, ez? Eta horrekin lotuta ikusgarritasuna, gu ozean hortan galduta gelditzen gara, ez? Espainola eta frantsesa eta inglesan arten galduta, orduan. Elkarrizketa hau beha, zenbat jendek entzun ikusiko du, ez? Gu hemen gaude eta oso guztua gaude, baina errealitate bat da, esan nahi dut, eta hemen bertan, ez da zuhun behar estatu batu, eta Donostin bertan, Tolosan bertan, zenbat jendek dakitxap zer dan, ez? Orduan hor, komplexua da, baina nik uste, da pixkat klima aldaketakin pasatzen den bezala, nik hola sentitzen dut behintzat. Egun bat gehiago, egun bat galdutako egun bat gehiago da. Hor badator, nik uste jaten ari gaituztela pixkanaka, eta ez naiz ezkorra definizioz, baina uste baietz, eta galtzen dugun egun bakoitza horri aurre egiten, osea, duintasuna, ez nahien urmuga da holako gauza bat, ez? Hor gaude, aurrea eta gure autoa firmatu eta gure burua azaleratu eta behartu bozento taldekok ere gure jaialditara etortzea, eta etorri dira, esan nahi zut, azkenik guk ere baditugu gure ardurak, baina hor dago politika, mikropolitika, makropolitika dana dago, ez? Etxe eraikin oso bat. Bueno, segi ezagun inurri lana egiten, bukatu barraukagu, baina nik ez nuke aipatu gabe utzi nahi, zure proiektu personalarena ez edo talde badalako tempora, baina bueno, hor zabiltzate eta eper dira ere hor izango zarete, ez, tempora bezala. Bai, nik ez dakit elkarrizketa guztin, ez zautzen nazu, nahi beti gustatu zait, eske musika asko gustatzen zait, gauza asko gustatzen zait, nire bizitzan ere, kirola bezala, gaur elurra gustatzen zait, bihar gustatzen zait, orduan hori gustatzu izan zait, badaude musikari batzuk, artista batzuk, behaiek oso garbi daukatela beraien ibilbidea marra udala, eta bizi guztin marra hortatik, horren atzetik dabiltzala, ez, obsesiboki. Nire obsesioa kontrakoa, nire gustatzen zait, gaur abez batza batzekin, bihar orkestakin, zorionez artista eta hemengo kantari askorekin lan egitea tokatu zait, Imanoletik hasita, Maioien art, orain azken 20 urtetan Benitokin, Petxikin oain, eta netzako hori, hauen mundu horren parte izatea lujo bat izan da, eta da, ez? Eta bizitzea behaien, eta ikastea, azkenen beti da irakaspen bat, ez? Baina egia da, zesanik ez, norberan proiektuk daukatela beti plus bat, ez? Plus bat onerako eta txarreako. Ze karga guztia zu daramazu, ez? Komposizioa, hitzak, baina hori politia da. Guk 3. diskoa daramagu, badakigu zuk ere ondo dakizun bezala musika mundun zer ez dela oparitzen, eta gaina gurea talde atipiko xamarra da, baina 3. diskoa kaleratu genduen irailean, berriro asmanazazu, pandemia erdin, eta egia esan guretzat izan da oso urte ona musikalki eta kontzertu aldetik, eta orain jari geha azkeneko urte hau kontzertu aurkezpen kontzertu hauek bukatzen, segurazki 2023-eko genduke 4. atera, ez? Politxa eta maldatsua eta
aldapatzua baina ederra. Ba, Juantxo, eskerrik asko eta zorterik onena etorkizunean. Zuei, mila esker, gonbiteagatik.